Elkarrizketa txokoa albo batera utzi eta berriro finalaren bihotzean sartu gara. Eta finaleko bihotz hori ez litzateke izango ikusten ari zareten guzti hori eta alegia ziberleia finala lehenengoz antolatzen aritzea ez litzateke posible izango ondoan daukadan lagunai gabe. Xabat Zabala da bera. Xabat, egunon. Egunon, bai. Uni Eibar ermuako irakaslea zara zu, baina hortxe ari zara hanka bat bertan eta beste hanka bat non, teknalean edo non? Teknikan parkatu. Oia, teknikan, bai. Teknika arduratzen da egin batean azpiegitura tekniko, ez da, Eusko Jaurlaritzaren hornitzaile izateaz, eta jardunaldi erdian batzutan Uni Eibar ermuan irakasle, hori da, bai. Eta beste batzutan teknikan, eta hau antolatu zu, niri txoritxoatek esan dit, hau antolatu zula tiempo rekord batean, no? Xabat. Bai, egia esan, bazen proiektu bat hasita geneukana eta beste epe batzuk zituena, baina hau etorri denean, ba, abiadura gehiago sartu behar izan diogu, eta ba, bai, egia esan, aitortu behar da, denbora gainera etorri zaigula, baina, bueno, txukun atera da azkenean. Oso txukun atera da, biztakoa da gainera, hauek argitxo hauek eta montaje guzti hau ere zurea da, ezta, Xabat? Bueno, horre beste kide batuen parte hartzen onda baita, eta ideiak ere bai, eta askotan animatzen gara, eta alako baten ba, gauza batzuk ba, bai garatu ditugu. Honen bihotzean dagoen programa berez ez da gurea, guk Alemaniako batzoi hartu diegu software librea da, eta hori baliatuz ba, ekarri du gurera, da, baina gauza desente aldatu dizkiogu ba, gurera ekartzeko, eta lagun batzu ba, esan zuten argi bidez, igual ikusteko, eta ikusgarria izango zela, eta ba, bai, ba, hor nakarri dugu. Software libre bat eberaz hartu duzu, Alemaniako software libre bat, baina zuek ere moldatu egin duzu zuenera, gaur, ez bakarrik gaur, baiz, eta txapelketa osoa egin alizateko, ez da? Bai, hori da, guk software hau oso erabilia da, beraiek txapelketa nahiko potente bat egiten dut, eta ondo probatuta daukate, baina guk beste behar izan batu genituen, orduan bai, aldaketak egin behar izan dizkiogu, eta gauza desienti ikutu behar izan ditugu. Bihotza potentea zen ona zen, baina gainetik jantzi behar izan dugu. Eta hori da, software libra daukan apur bat, usten dizula zure da erabiltzen, eta gure ideia da, ba, guk hau garatzen dugunean, apur bat, ba, ekarpen hori ere, software libra den mundura, ba, gure ekarpen hori, ba, norbaitek gure erara erabili nahi badu, ba, aukera izatea hori erabiltzea baita. Eta gaur, ebentxe zuzenean, ondo erantzuten aldabil, ba, bai, eguneko gunean, egon dira hor sustoren bat egon da, baina konprobatu dugunean ikusi dugu, ez, sistema ezela faiatzen ari, eta ba, pozik gaude, zentzu horretan pozik gaude. Zul, hasieran esan dugu moduan, zu irakasle ere bazara, irakasle moduan, honek badu garrantzirik biharko gunean euskal jendartera, gizartera, orokorrean irteten diren ikasle hauentzako, finalera iritsi diren ikasle hauentzako? Ba, zalantza gabe, nik uste dut hemen... ba, mundua oso exigentea da, eta alorra askotan landu behar den kontua da, baina jolas moduan asko lantzen de kontua da, eta hori irakaskuntzan ere gu txertatu behar dugu, txertatzen dugu aur egun ere, baina formatu honetan ere txertatzeko asmoa daukagu, eta hori da proiektu honen xedea, eta zentzu horretan, bueno, hau bukatzen dugunean ikastetxei eraukera erabemango diegu, beraiekan erabilia izateko eta ikasleek aterako duten joko hori da, ez? Ba, jolastuz ere ikasteaz asko du hortik ere. Bai, ba, gaur hemen ari garena ikusten, naiz eta asko kakaso lehiakideen pantailak ikusita ez duten unertuko, kodez betetako pantailak direlako, egiten ari garena da, capture the flag edo bandera hartu ezta, sistema horretan mundu mailako ariketa batean oinarritu duzue txapelketa hau. Hau da, lehen ere hasieran oholtza nagusitik nire lankiden ere arekin batera esan dut, eta ez dut uste errealitatetik urrun ibili naizenik. ZTF ariketa hori mundu mailan enpresek erabiltzen duten ariketa bata, nolabait esaterren, zibersegurtasunean indartzeko eta enpresetako lankideak ba horretan trebatzeko, ezta? Bai, hori da. Segurtasunaren munduan, ba,
hau azkenean da norbere burua entrenatzeko modu bakarretako edo bentsa nagusia hau da. Eta Googleen bageneukan plataforma bat teknikan zibersegurtasuna eraso moduan erasotzeko edo erasoare eraso gaitasuna probatzen zituen plataforma bat, eta aurtengo pausoa izan da hau, erasoa eta bai eraso eta bai defentsa egin behar duten egoera batean jarri, ze hori bai da mundu errealdetik oso hurbil dagoen egoera bat. Eta kasu honetan, kuriosoa da, askotan ez dakigulako nork hakeatu gaituen, nork erasutu dituen gure sistema informatikoak, baina kasu honetan, bai, badakigu, hementxe ari direlako bost talde finalistak elkarren artean elkar erasotzen, ezta? Bai, itxurarez gainera, gaur jakindunik, aurretik ere bazeukatela pike apurra, ze, bai, zailkapen fasean, ba, nor aurretik geratu, nor atzetik, bazeukaten elkarren referentzia, ez ziren elkar ezagutzen gaur daño, bai, bueno, bakarren batzuk igual, bai, baina berez ez ziren ezaguten, eta gaur aurpegia jarri diote besteari, eta esan dute, horiek dira gure urte zibiliko diginanako bekien, eta polita izaten ari da zentu horretan ere bai. Bueno, ba, ikusiko dugu, une oro ikusten ari gara sailkapen orokorra, baina laster, ordu bat hogei gutxi bidean, hogei gutxietarako bidean gaude, Xabat, eta laster minutu gutxi barru, ordu batean, puntu-puntuan, automatikoki euren ordenagailuak itzali egingo dira, harik eta bertan bera utzi beharko dute, amaitu egin beharko dute alegia, eta orduan txekusiko dugu, norden txapelduna, zure favoritu gaitik ez dizut galdetuko Xabat, baina bai galdetuko izut, ea nola ikusi dituzun eurek zuk uste zenuena bezain trebe, ala hankamotzari dira geratzen urduritasunen gaitik akaso, nola ikuste dituzu ikasleak orokorrean? Oroar oso ondo ikusten ari gara. Hor, ariketa asko jarri ditugu, eta, badazpada asko jarri ditugu, baina ibili dira hor, hiru ariketari ondo eman diote, oso ondo eman diote, eta orokorrean oso ondo, alde horretatik ere, posi gaude, eta erronka bat zen, ze inoiz ez dugu egin, beraiek ere ez dute inoiz egin, beraiek ere ezaten ziguten guk ez dakigu hau egiten, baina oso ondo erantzun dute. Jende oso prestua dago, eta ikusten da zergatik heldu diren finalera. Bueno, gainera, lehenengo aldia zen hau egiten zutena teknikan, sistema bera denei berdina ezarri diezuelako, zerbitzari berdina, baina utxuneekin. Eta zuek ere horretan, pixkat, itxu-itxuan joan zareten, lehenengo aldi honetan, tira, utxune edo haulezi hauek jarriko ditugu euren sistemetan, ea igartzen duten, ia asmatzen duten zein den utxune hori, edo irekita dagoen, erasoi irekita dagoen olabait esaterren utxune hori, eta tira, zuek ere beraz, antolakuntzaren partetik, eurek ondo ari dira, baina zuek ere ondo aritu zarete guzti horren prestakuntzan. Ez da, izogun ba meriturik enduko Xabat. Ez, egia da, guk hor ariketa potoloa genukala ez errazek eta ez zai jartzen, ze da ariketa espres bat, ariketa hauek normalan luzeago plantatzen diren kontuak esaten dira, egunetako kontuak esaten dira, eta lau, iru ordutan horre sartzea, beldurra geneukan, ea helduko ziren, ezin helduko, azkarrek geldu ere errazek jartzea ere zen kontua, eta hor bai ibili gara beldurrez, baina azkenerako ondo atera da eta ustuz bai asmatu dugula bai. Ba, zorionak dakokizuenaren partetik, eta berezik Xabat Zabala zuri ere eskerrik asko bihotz-bihotzez egin duzun guztiagaitik eta zure implikazio gaitik, bi bazu. Eskerrik asko zuei. Gure izan. Eskerrik asko balagunok, esan dagoa, Xabat Zabala agurtu berri, bere ala minutu gutxi faltaira, ordu batean sari banaketari ekin behar diogulako, orduan txe jakingo dugu, nork erasotu duen nor gehiago, nork babestu duen bere zerbitzaria gehiago, eta finean, nor izango den ziberleia 2024, zibersegurtasunaren lehenengo lehiaketa honetako txapeldun nagusia. Bien bitartean, holtza nagusian ere, hitz eta pitz asko ikasten ari gara zibersegurtasunaz. Laster arte!